Mintza Lasairen laugarren edizioa egingo da datozen egunetan Biarritzen euskararen erakargarritasuna erabilera eten egiten aldiren aktibitate guztia eta erakusten du ere urte osoan euskaraz bizitzen algarrera. Zordu orotara 100 laguntzaile inguru publiko jakin bati eskaine izango da. Den urtean hiru ziren eta bereziki jan behar dena, betetze tasa 104 tailer guztietan, guti gora bera, bera lau mila pertsonak. Besteak beste, sukaldaritzarekin lotutako tailerrak, hausnarketak, form, beste handia espero da Marion Aintzin eta lagun artean euskaraz gozatzeko. Lasai proiektuan astapenetik dabiltzan Amar Elkartek gainera, bai euskaraz bizitzeko urte honean Mintza Lasain eta beste tokietara ere ekimena zabaldu nahi dute. En egiten dute eta heldu den urtean gurea zabaldu, ez errik baina Angelu eta Baionarekin Mintza Lasai bat. Hemen Biarritzen Mintza Lasai izaz dozenaka ikusgarri, tailer eta topaketa guztiak euskirik hori bai plaza mugatuak dira etzeko aurretik izena ematea gomez badakizue Biartik aurrera, aprobetsatu euskaraz bizi eta gozatu. Gozatzeko aukera izanen duzue igande honetan Angelu. Elun, 13. edizioa da, Lerra Kirolak ere Euskal Kirol eta isialdietan Euskararen erabiltzen.